eta ni txikitatik gertatu izan zaidana da jolastu nuela asko Simsetaraz. Bai, pixa emartzuten, Bai, zer da hola aldizkarixen agertzean anekdota hori? Hau pelikularekin lotua dago. Bakizuen nola atxilotzen zaituztenean dei bat egiten uzten dizuten. Bai. Bueno, Atxilotu iben? 17 urte arte amak bainatu itezula eta itezizkiola inspekziones de partes íntimas. Zu gara joan ginean, bai. guztiok literal egin genuen plan. Zeuden. Lietan? Jo, agian aire hartzeko da. Bueno, baino eskuak bestean praka barrun sartuta dituzunen uste etzeala aldendu aire hartzeko. Askotan lotzo gule telebizio eta farandula mundu salseo txarraz, ez? Janus Lesterrek guri grabaketa bat salbauzigun, egunean bertan... Ez ditut entrevistak emango ze edabideak manipulatzaileak dira, no seke. Deitu digo manipulatzaile oraintxe bertan rainda. Atzoko festa baten, noba eta esateit, li hau indalabeakin. Baita. Baina, itxoin, horrek ez dauka, baina, itxoin! Zut daukezu itxuri romantiko bat izeteko. Ba igual, kastrazion kimika eta zoriontxoago biziko zea. Benetan, sabes? Bai, benetan! Gaztean, benetan sabes. Can you handle this? Meitxi, how are you? Zela zan, matxi? Hola, ongi etorri beste atal batera! Eta orain jonek ematen du zirkoa. Ai, kari, bakiz sentsazioaz neuen? Altzea zarenin desorientaute goxeko iruretan, da ez dakiz nun zau esan, zetan zau esan, ia bierrako altzau izaren, ia resakia zau esan, hor momentun na. Dezubika. Bai. Baina ez gaitxik, dare iguzlako hemen grabetan. 17 ordu! Eta erdi! Total. Eta ja buru ez dakitelako nun dauketan. Bai. Zelan zakari? Ondo, egiz esan oin kriston beru da, hemen esango zue, negun gaia da zuek udako soinekukin zau eze, hemen kriston beru da, tio. Ja, ez du literal ematen du abuztuan zaudela. A ber, gauzat, menorkan egona. Ondio, moren. Egon zinen duela 5 urte, kasi. Morena, na ondio. Ez que aipatzen dugu men hor, kau beste, baina ez que ja gaude kasi neguan. Ja lasterga, gabonetako kanten playlist egiteko, tio. Total, izaro gora eta bera. Osa ninago kokoteraino, ze ezin dut neguarekin, udazkenarekin, osa ezin dut gehiago. Superados na. Ezin dut gehiago. Beitxu, Zudakizu altxasun ze hotza egiten duen. Eta markinen bebai. Eta gaina... Ez hain beste. Bueno, ez, hau altzasun igual geixa. Baina, eta gaina, guri neuri geixa baina igual. Ez, altxasu da mordor, literal. Bueno, ba, eske, jenti gainera entzun bigu esaten, negu superguai deuela, naixa da bela freskurita hotza, udako beruk ja nahiko dile... Nik esatot, kari, isildu, eske literal, osea, ezin dut gehiago. Egia niri zopa beroak eta asko gustatzen zaizkidala, osea, momento, ez, negua romantizatzea eta, derpente Harry Potterren peli bat jarri, olakoak, bai, hori gustatzen zait. Ba, niri sin más, Zaituz ikusten Harry Potter ikusten. Ez, justo atzo gonitzen lagun bat izaten etxatela Harry Potter guztetan. Sekul etxatela. Ni ez naiz fana, De hecho, lehenengo pelikulatik ez naiz pasa. Eta gainera, nik ikustxeuk pare bat, baina, eta gainera, nire txikitxeko bilurretako bat zan Voldemort. Traumiz izala, ez bentan, traumiz izan, eta egun baten ja, pintxauen biherri zen naban marrazki bat, nire amak esan da, eta pintxau, eta tipo marrazki xapurtu neban, nire ametzetatik juteko. Segunera ametzetan itxen eban beraz, eta karo, nitzako zan, ametz gaiztu bat egunero, unde batentzako. Bai, Voldemort, bai. Badakizue aurrekoan nik zamestu nuen, lehen de hecho esan dizuet, baina pasazait kontatzea. Apur bat random, baina mestu nuen genero aldatzen nuela, generoa, barkatu. Bai? Bueno, ez nuen genero aldatzen. Osa, ni emakume sentitzen nintzen, baina aldatu nahi nituen genitalak, eta jarri nahi nuen zakila. Zetako? Osea, ez dakit. Baina literal, ametsa zen super erreala. Osea, nik egiten nuen pitoplastia, osea, ez dakit nola ditzen zaion, vaginoplastia badakitola dela, baina pitoplastia ez dakit nola den. Zakilplastia. Zakilplastia egiten nuen, eta jartzen zidaten, zakil bat, baina kristona. Osea, sentitu dezaket. Osea, zen... Bakit oso arraroa dela ametsa hau, baina jartzen zidaten zakil bat neskak, haundia,
nik esaten du, osea, sentitu dezak, osea, nik... Eta realisti itzuen, oza, dinot, ondo itzuen. Bai, baina zen, osea, ni akordatzen naiz, ametxean nengoela, en plan, hola... Jode, prakak eta orduan igual diferenti biko zendu zen. Claro. Ez da sartzen, amen praketan. Ez sartzen, osea, nik pentsatzen duen ametxean, hau negligentzia mediko bat da, osea, ez benetan, osea, claro, hostia, tío. Eta, Kriston antxetatearekin jeikin nintzen, porque nik benetan uste nuen hankartean neukalako sekulako zaki. Hirugarren hanka bat zeunkela de repente. Hirugarren hanka bat. Ostra. Ze puto gaizki, bai. A ber, hori berez puta bat izen bida. Hain handi xeukitxe, claro. Prakak eta zer. Ja. Ez? Bai, gainera zen, osea, ez zen, ez dakit nola esaten den, baina ez zen odolezkoa. Osea, odolezkoa zen. Ez zen aragizkoa, odolezkoa zen. Orduan, behin, zerazka, behin, hori... Ez odolosti deskribitzen zau esela. Ez que odoloste bat zen literal. Baina, behin handituta, osea, ez ditatuta, erekto, hori asko zera handiagoa. Claro! Ez que, no, neskak, ez dakizue, ze puto trauma, zen handi. Osea, sentitu dezake, sartzen nuen horrela. Eskuekine. Osea, orduan, ez zeunken baina bertan ipinitxe, ez? Osea, neguan bufanda bat jartzeko modukoa. Ez benetan, Osea, bueno, sin más. Vale, ondaz aparte. Eta esnatu zinen eta pentsau izen duen. Begiratu nuen hola lurrera, osea, bera. Vale, ondo da. Bai. Vale. Ondo da. Tortoli dauket, ondo da. Tortoli, me encanta nire tortoli. Listo. Ta listo, osea, ez dakit sikera zeba mestu nuen. Ostra, itzi, esaten dabe ametzak subkontzentiaz erlazen haute duesela. Ez dakit. Ez que ez galdetu, tia. Ez galdetu. Ez dakit. Bueno, bakizue, edo... Ez, oinametzak aitxetu zela, kontauko zuet, niri baten baino gehixautan pasau batela, da nabil esageretan, eiotela ametzetan egoera konkretu bataz, eta egoera konkretu hori pasau egin izen da, ez ziot esan. Baina, pasau bate pare bat bider, nik ametzetan itxe egoera bat, eta gero hori egoeri paseti. Leku berdinean, pertsona berdinarekin... Bai. Osea, reibenna. A ber, ez, baina batzutan reiben izenna. A ber, esan tapitido. Eine Ez que hori ez da hain zaila pasatzeko, ez? Eneuken beraz, hori ametzan inebanin, eneuken beraz kontakto bat berabe, vale. Ezebe, eta gero, pasa baten oindala gitxi, beste ametz bat, eta pentsetot, ai, ama, pasetan bada. Zein? Zein? Zuagitu zu horrela. Zein? Osea, ma fuerte dalako. Konta? Konta? A ber, tio, nire intimidadi diauzu ikontokotzu. Ba, orduan ez hasi, tronka. Ez, imaz, nahi nautzen jentia izan, reiben nazela. Reiben. Zoi kontokotzu gero. Vale. Baina hori, kontu da, ametzan eitxo tenin zozer konkretu eta holan ikustoten argi, esatotela, malen kontuz, ziguel paso ingo da. Zu gaizara zure ametsak provokatzeko? Ba, ez dut uste. Bai. Osa, ni bai. Bai? Nik daukat arazo bat, eta da super angustiosoa, porque batez ere pasatzen zait, alarmarik, bueno, ez, alarmak dauzkat jarrita, baina goiz hortan ez daukat zeregin handirik, imaginatu larun bat goiz bat, bai, grabatzen ez dugu honetan, por supuesto. Eta orduan dauzkat 5 alarma jarrita. Lehenengoarekin esnatzen naiz, eta esnatzen naiz amets batetik, nengoen amesten gauza bat. Itzaltzen dut alarma eta berriro lokartzen naiz amets horrekin jarraitu alizateko, bai, gai naiz amets hori jarraitu alizateko. Ni oso gitxitzen agai, tio. Beste modu batean, baina jarraitza posible da, jotzen du berriro alarmak 5 minututara, eta berdina, eta horrela buklean. Porque ez dut ametsa bukatu nahi, ni pez. Zenagoain gustora ametsa jarraitu alizaten, en plan ez natu jarraitu, oza, da super biziosoa. Egoera hori. Jo, tio, eski ni beti ezio da gainera batzan fastixo itxosteu isegaitxik. Gainera reiben azenez, atot, jo, ezio jakin zelan amaitzen dan pasauko atena etorkizunin. Ja, vale, ez? Esateko dukeune da, gaur datorrela gure lagun bat. Ametsa handi bat ere bai. Ametsa handi bat, hori da, beinat uri betxe barria, eta esautuko gu beinat aspekto diferente askotan. Zinema zuzendari xizetiaz gain, faranduleu telebizinoku ondo ezautzen dago. Eta badaki, barrun, pasetan dizen gauzak, orduan, salzeu ukikogu, bai. Eta salzeuaz gain, Marian kolaborazio bai. Bueno, gaur, Maria Blanco lehenengo aldiz kolaboratzen denboraldi hontan, bai.
aprobetxauko esateko denboraldi hontan Maria behongo dala lantaldi. Noski baietz. Betiko mo. Hombre, claro. Maria, Rosali eta Guirurok. Hori da. Lantaldi adarra, Lantaldi eharra, bai. Eta beste gauzatxu bat aurreratukeu, hau ondino ez togule plane hau, baina aurreratukeu, gabizela pentsetan, hau ondino da idea utz bat, baina gabizela pentsan benetan zabizeko lantaldi eta benetan zabizetik pasauteko gentiaz, Hostia. aldo gule makro jai batein. Bueno, sagardotegi bat. Sagardotegi bat, zimaz. Gonbidatuta, claro. Gonbidatuta. Hombre, claro, gure, benetan zabizeko itxulapikoko diruaz. Total, entzularen galdera. Bai, kari. Ibuine boteu. Nork bidali du? Ai, Kenia Kenia Zazpik. Zazpiki. Kenia Zazpiki. Sí, Kenia Zazpiki. Bai, zain nahiela nire itxuri dukela. Bueno, ez dakit nik ez da hartzen A ber, asko, nik ez dakit nor den. Vale, Kenia Zazpiki zure galdera entzun gau. Kaixo, Kenia Zazpiki naiz eta hauxe da nire galdera. Zein da maitasunagatik egin izan duzuen ekintzarik patetikoena. Buixuna! Ai, Kenia. Badauka zure antzapur bat, Piskati huel, bai. Igual arbol genealogikoan daukazu hor. Ja, ez dakit, baina, bueno, Eskerrik oso magi, asko. Kenia, eskerrik asko, Bai. entzule bakarren eta iku, bialtzen da bena galdera bat. Total. Bai. Bueno, eta elkarrizketarekin jarraitu aurretik zegingo dugu egiturarekin jarraituko. EHUn ikusentzunezko komunikazioa ikasi zuen, eta egun, telebista zein zine zuzendaria da, eta filmen amorratua ere bai. Mainstream eta pop kulturaz asko dakiela badakigu, eta hain da ikonikoa Hola aldizkarian bere izena agertu dela. Hemen ere salseoak nahi ditugulako ekarri dugu ona. Pandemia ostean erresuma batura joatea erabaki zuen, eta bertan zinearen bitartez, harremanek gure nortasunean duten eragina aztertu zuen masterrean, beti ere queer perspektibatik. Kontatuko digu, gaur egun film baten proiektua zuzentzen diardu eta hori ere kontatuko digu. Gure inurritegira divertitzera etorri da, Beñat Uribe Etxebarria! Aitzu, ze perfil kompletoa, eskerrik Bai, asko, ezta? bai. Kari bazuzaren dana, pitxin? Ja, CV baina- kompleto. Bai, dirudi bat batean izela ez dakitzen aditu ez dakitzen, eta banaiz, baina geho da superakademiko, ez oso ondo. Por Claro. cierto, Kari, ongi Bai. etorri, Por fin Eskerrik etorri asko. zabenetan, zabiza. Bai, ez da insistitu dalako 50.000 aldiz, ez da, Bai, ez da. insistitu dut, niri ez aiten du hori, Bueno, eski malenekin lan egin dut. Claro. Orduan, egunerotan, egunon malen noiz. Ei, atxaldeo malen noiz. Bai. Balortu duzu! Eta ez bakarrik hori, esan ingau, gau ez hasi garela honi buruz berbetan, malen noiz, eta malen gainera, benetan zabizen agertu nitzenin, nire izena txartu zazen duen, hogei bider! Ze beinatek bialdu ban, entzularen galdera, zoik bialtzen ez zuena, beinatek bialdu iban, Ze ataletan zen, Polimaitasuna Natalin Polimaitasuna. sekulo txate astuko. Eta aste garela esaten, bueno, eta bialduzko entzularen galdera, Beñat Uribe Etxebarriak. Euskoboi, edo euskoboi, euskoboi. Baina, eman zen igun, oparitu zen igun meme bat oso ona, ofizinan egon ginen, ordu terdi, barrezka. Nila ez neuen barrian barria, ze. Super ona. Bai, eskerrik asko. Orduan, nola da nire izena beste behin? Euskoi. Bueno, oi Instagramen. Bai. Euskauboy. Cowboy. Ni galdera bat daukat importantea. Bai. Zein da zure kolore favoritoa? Spoiler gorrixe? Purpura. Bai, ez dakit, obsesionatu egin naiz gorriakin, gaina izan da, oin dela como, 3 urteko zeo zer. Kari, ni peukine bain hori temporadi, gero Rosiaz obsesionan Ez nintzen. baina, obsesioa, Bai, nivel puntua dios da. dela Instagrama bera da, feed, Gorri. Instagrameko feeda da perfektua, Ojo, baino, gehoik gehatzen da jendean buruan, eta goratzen dut, Janus Lester ezagutu nuenean, Bai. etorri zitzan, dani, apa, kaixo, eta apate esateit, bueno, barkau, gorria daramat, baina ez dizut baimenik eskatu. Eta ni esan dut, ostra, que jirka, claro, Jokin, asko dakizu. Instagrama, baina esan Bai. dut, fíjate, eta egotze ditut, 3 argazki urtean, baino, bai. Oso guaia daukazu feeda. Bai, bihurtu dut obsesio bat, nire abantaia. Kari, esan bitzuk, Marketing, bueno, esan bitzugu oso guapo zau ezela, oso guapo Eskerrik asko. etorri za. Ez den nik egin. Ah, Honen aprobetxatu meritua ere ez da nirea. Ah. Hau nire laguna Pau goienek egin du. Bai. Ole! Bai. Vale, bueno, eskerrik asko, Pau. Talented, very, very Gure talented. eusboi makiletaren. Yes. Eta hasikoa galdetzen, gonbidatu dani galdetzen zeuen modun, Beñatito, iaz lan zau esan. Zlan sentitzen za, garai honetan, eusboi. Banago sormen puntu batean, ze
egia da, ni sortza asko gustatzen zait, eta ni txikitatik gertatu izan zaidana da, jolastu nola asko Simsetara. Zue jolastu ez zuen Bai, Sims, 2, mitiko 3, zue gueni nola nastezile. 5, ze? Nola? Sims, Mitiko. Bai. Sims, mitiko Nola zue egiten gueni zuten? hola nastezile. Ze momentutan? Zue azte zanin, etxierretan Bai, azte bai, zanin. bai, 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 pixa Hola, emartzuten, ez? bai, Bai, hola. bai, bai. Baina, imita bitxe gendu zen gaia, harinkan ingolan. Bai. Ba, bueno, Simsetan jolasten nun, eta, claro, Simsetan eginan zakizu lan, ez dakitzen bat gauzetan, ez dakitzen bat Bai. abidezia, eta beti gertatzen zitzaidan, nire Simsen bizitza geratu behar nun, osea, zintzien hil. Behar nun lortu, iristea como gaitasun guztien topera, lan guztia probatu, eta horrek ja trofea audit. Eta orduan, ointxertan egin ditut 20.000 gauza, eta ezin naiz bakar batean zentrau. Wow. Eta gero alperrutxa naizela, así que ja, como completa. Baina- Simsak aipatu dituzula, bazuden como trukoak, ez? En plan, moderlode eta olakoak. Moderlo de cariño. Vale. Ai, egixe! Buah, desbloqueu iztezu hau Nik ez recuerdu. duen jolasten, porque ez dakit zeba ez ninduen harrapatu, ni nintzen gehiago jabo, oza, nire lehenengo Ah, sexual banak bai. jabon izan ziren. Ja. Irekira ez zumelo jori, zen jabon egon naiz ezkondua, ezakitze, Jabon danok azako pareja Eta fijo aukeguz. beste aldekoak zirela amarruterekin, pederastak. bai, amarruterekin, bai. Baina eske pentseot zala, sartu, da ja segundo bata ja pareja bat zeunken. Literal. Bai, Da segundo bire ja lagazen dun. Da irugarren segundora ja beste pareja bat. bai. Hola, Baina, bueno, zan? gero trukera gauzako paritzen zizkizuten. Ja. En plan, Guai. mira, Ja ez naiz aulki bat, akordatzen. aulki berde bat, Aulki exitu, perfecto. gara hartan, bai, Ze ona. exitu, bai, Bueno, baina Jabo, Tito, zuk edazu movida askotan zabizela, bai. baina sinema mundua gustatzen zaizu. Zine Bai. zuzendaria Ez? zela. Bai. Esango dut, bai. Baina, osea, maite dut ze pelikula bat egin nun, vale? Oso low budget ezagitze eta tal, porque gidoi bat idatzi nuen, bihali nuen Eusko Jaurlaritzaren laguntzetara, hau hemendik idatzi nahi duzuen guztioi, bilatu laguntza horiek, superondo datorzte, eman zidaten, eta gero horrekin egin nun pelikula. Pura nire kabuz, beste batzu bilduta. Bueno, izan zen, Eta kontauleik ze laku edo pelikuli? dramon. Ze kontean dago edo zer? Da, dramoia, oain bajoia. A ver. Da, familia batean, bi gurasoak hile egiten denean, bapatean, nola egiten dioten aurre horri familiako senide ezberdinek, batzuk doluaren bitartez, beste batzuk lotxaren bitartez, beste batzuk erruaren bitartez. Eta azkenean, adibidez, trauma ez arazo bezala, ez da trauma ez da gaixotasun bat, ez da arazo bat, trauma da prozesu bat, non zure burmuina saiatzen den zentzua ematen, zentzurik ez duen gertakizun bati. Bai. Orduan apur bat, hori esploratuz, eta horrekin batera, pues, ultra eskuindar fanatismoa, no sé, bla, bla, bai. Eta gero tartean sartu nuen amona bat, ez? Beti sartu behar da amona bat, pertsona amona bat, beti hortxe, barregarria, zakitze, gero hile egiten dana, no? Ez, hoi beti behar da. Baina, hoi egin nun, eta oin pelikula hoi dago super gordeta. Baina ikusi daiteke. Ez, Ez da dago ikusi. super gordeta. Baina Eta zer haitxi da ikusi. supergordeta? Enagoelako pozik emaitzarekin. Oh. Ez genituen izan balintza honenak, eta ikusita apur bat ointxertan nuen dagoen, oendik ere aigia bueltak ematen, Vale. Zeo zeateatzeko bai ala bai, baina ikusita ze atera den, uste ez dela nik kontatu nahi nuen historioa. Balea. Orduan, baino, erabakia oso gogorra da, Porque film honetan jende askok parte hartu du. Eta, Ja. Eta reklamautzu eso, batez zer? ere aktorek, ez, haidia danak, osea, asko ultzeute, egia da, sarri galtzeutela, ez dakiten noa funtzionatzen duen honek ez da ere, ez dakitzen bat denbora daraman postprodukzio fase batek, o bat ez ere diru gutxirekin egindako zeo zerk, eta orduan galdetzeuten izbenka, eta zuk presioa sentitzezu, baino geho haiekin hitz egin da, ulertu egiten dute, baino klar, baude desio batzuk, zagit, haien amets propioak, Claro. eta haieke konfiantza jarri zuten, eta egia da, osea, aktore batzuek lan oso bikaina egin dutela, hemendik adibidez, Egunai Arrieta aktorea, emaiozue lana, hemendik zoragarria da, Nola esan duzu izena? Unai Arrieta. Unai Unai Arrieta. Arrieta. Bai. Mhm. Eta orduan erabaki zaila da, baina uste dut, kontuanatu behar dela ze daukagun eskuartean, eta ja, horrek ordezkatzen duen nolabait guk egin nahi deguna, egin aldeguna eta kontau nahi deguna. Baina menkala zegoela batean bihurtu daiteke de kulto. Zer batean esko mito bat. Ez pelikula bat egin nu, baina ez dago inon ikusteko. Bueno, badaukazu Eta- esateko aukera hori, Bai. guk ez? Osea, Ja, egixe da. egin.
Zoramena izan zen, Bai, baina nosko pelikula kontu da hau zuzentzea, behinat. oindela bi urte. Ez da inbeste. Bai. Gaina buelta honintzen espreski erresuma batutik, esan nuen buelta behar naiz, eta pelikula egin. Eta zoramen hutsa da, baino, da, como, sentsazio bat, ikaragarria pelikula zuzentzea. Gaina nik idatzi nuenez, ikustea aktore batzuk. Zuk idatzi dago zeo zer gorpuzten, eta nola, topiko bat, bale? Baina ikustea, nola hartza dituzten pertsonaia horiek, eta bereak eite dituzte, eta batean ja dago zure eskuetan, eta haiek ematen izkiote, bestein bat kapa, eta zure aurran ikuste dituzu, eta gero baita pentsatzea, pertsona tale bat hemen bildu da, eta egia gezurrezko zerbaitetan gure dana ematen, como gezurrezko unibertso bat sortzen, eta netzatu da, como gizakiak egin dazakeen gauza politenetako bat. Nahi notzun galdetu, zer da hola aldizkarixen agertzean anekdota hori? Hau pelikularekin lotua dago. Bale. Eta hau da, ikaragarria anekdota. Pelikula honek esan dauka, da, dokumentala eta liburua, pelikula honena, izango da asko zobea. Ze, guk kastina egin genuen, eta historia hau kokatzen zen Euskal Herrian eta Madrilen, bai? Eta orduan ere lagun baita zuzendari bat, Aitor Artetxek, beak esan zian, baukat aktore bat oso ona uste dut izadetekela, paper ontaratako, karo, gure lankidea izan dakoa, bai. Eta, aktore hau, ez dut izan esango, Vale. Esan eta pitido. Bai, ez duzu ezautuko, Vale. Gure gurasoek ezautze dute. Ze, 80ko hamarkadan izan zen top model espainiar bat, Musa, Paco Rabanne, Auta Bestea, zen top model bat. Esan izena. Ez du desautzen. Eta beak gainadaka seme bat, Bai? tazkana begi batzuk, esatetzula, jaseituan jarri nahi zu kamera bere aurren, eta begi horiek erakutsi. Eta orduan eskaini genien bi paper. Eta orduan dana deia egin, bai ados, Osa, aktore hori ados eguen zure pelikulan parte hartziaz. Bai, a tope, beha da, bai, a tope. Eta zeba uste duzu onartu zutela eskaintza? Pelikula hoiteko? Bai. Ez diotelako bestia zertarako ditzen. Vale, claro, galdera, igual horregatik, Bea, model izan dakoa, eta aktore izan nahi du, baina ez du inoiz lortuko pauso hori ematea. Orduan bat batean, nire lagun Aitorrek film labur bat egin zuen berakin, pista asko maten nahi naiz, eta orduan horri esker iritsi zen ni gana. Grabatzera gindoa zen eguna, baino, aurreko egunean, dei bat jasotzen dugu. Madrietik. Hola. Ez. Berana esatenen hori ditxo. Karo, ez, porque prozesu hontan, potola kontuta horret, prozesu hontan, holan elkarrezketa bat egiten diote. En plan, ze modu zaude, non zabiltza. Vale. Eta hor beak esaten du, parte hartu behar dula proiektu baten, zakin nola jartzen den plan, joven promesa, Beñaturi Etxebarria, tal, pum, pam, en el hola. Topatu daiteke artikulu hau? Bai, Hartzeko, superziur nago, beha esartu. Eta aldizkarianik etxean dakat, bai. Hombre, claro. Bai. Eta orduan, holan agertzen naiz, grabatu eta egun bate leheno, deitzen gaituzte Madrietik, Leganitoseko komisalegitik. Barkatu. Bakizuen nola, atxilotzen zaituztenean, dei bat egiten uzten dizuten. Bai. Bueno, bapata, beak gu deitu gintuen. Atxilotu iben? Atxilotu eben. Bai. Kontuatu ginen, ez genekien, baina hor ikusi genuen, pertsona honek osasun arazoak dazkala. Eta presio horrenpean, bere semearekin, etxetik irtetean zaudela, sekulako, semea 12 urteko mutila, sekulako liskarra izan zuten. Ondo daude, baina, bere erreakzionatzeko era, izan zen, behar sartu, izan, paniko atake bat, eta orduan bizilagunek entzun zuten. Eta polizia ditu zioten. Claro. Eta gero aktore honek, akabea, borroka oso berezi bat, poliziarekin, zeke oso sartuta dago baita giza mugimenduetan, eta sutu egiten da, berela poliziarekin. Eta orduan, hartu zenean antxe, haien aurka oldartu zen. Claro. Baina puta show, ez? Eta orduan, borroka izan zuen baita poliziarekin, eta esan zuten, lehen da bizi, guazen atxilotzera, zeki guztiak gertatu dan,
ez zaude ondo, adin txikiko bat dago sartuta medio, orduan behar dugu hau komisaldegira eraman, eta han hau argitu. Claro, baina beak erabizun deiori gurdeitzeko. Eta batean esan genuen, claro. Eta, osea, guk norbait ditu beharko genioke? Hombre, Ze bere deia gurekin erabilidu. Osa, bakarrik dei bat eitzen itxitzen. Bai. Eta ze esan zizuen dei hartan? Lasai hoteko urrengo unean Bilbon egon gozala. Eta guk, ustet ezetz. Ustet ezetz. Eta ez bakarrik, aske egon gozalako, ustet, zehose larria gertau dela, eta zuet zaudela lan egiteko moduan. Ai, ama. Osea, hau ez da, bai, pelikula egin behar dugu, beraz, sartu zaitez kotxe hortan, igo, pelikula, ez, osea, dago, gaina, osea, ama, semea, osea, egoera, esan genuen guazen, kriston krisia, baina esan genuen, ez etorri, osea, hartu lasai. Eta orduan, geneukanez, umean kontaktua, umeak guri idatzi zigun. 12 urterekin? Bai, guri idatzi zigun. Eta guk esan genion, baukazu beste heldu baten telefonoa. Eta eman zigun, bere izebaren telefonoa, amaren aizpan telefonoa. Eta deitu genion, ez zigun hartu, baina geho mezu bat jarri zigun esan ez. Hau, biak ez dia egoko. Eta guk hor esan genuen, evidentemente. Ondo daude, behakin itzein da, ondo daude, baina betxatzut, esatezu, denazten da, holan elkarrizketa bat, nere izena holan. Konturetu barik? Dei bat, momentazo honenak emotzuz. Bai, osea. Zeske emotzuz zure bizitzako anekdotak bera jakin barik. Osea, horregatik, osea, da, dokumental, liburu bat eiteko, oso fuertea. Ai, ama. Oso fuertea. Wow. Bai. Bale, tarti zaratuko gu, eta hain dugu kolaborazioiek, gure kolaboratzaile favoritiaz, Marichu White. Jesus, baina zer ritmo itukoiek behin ahi. Ema jone hurra. Bueno, Marichu, gure kolaboratzaile favorite. Hemen dauke ongitorri. Denboraldiko lehenengo kolaborazioa. Claro. Pozik zaude. Oso. Gaur netorpixet ja intelektual bezala, oain ondan polemika hau, liburuak, egia naiz pertsona bat asko irakurtzeuna, denbora librea dakatenean. Maria Pombonen deklarazio bai, mitokaia. Baton batek entzun espadau Maria Pomboko indala, bueno, ja desente, ezaban, irakurtik ezaitxu lehitzen pertsona hobi. Eta orduan horrek, bueno, polemika bat biztuban, eta polemika zein zen, ni ez nintzen enteratu, porque ez nuen enteratu. Zara Jomen erostia, El Principito liburua, titular bezala nik horiku zenun, Zara Jomen, bueno, igual dula egingo deu, Maria Pombon polemika. Bai, beste barik, kontua esan esaten, bueno, Maria Pombo moduko pertsona bat, hainbeste jarraitzai deukezena, esati, irakurtia iolako importantzia gitxi emotik edo, ez da bela mese deitzen. Bat ez be gazterixiai, jarraitzen da bela Maria, eta eredumu nartzen da bela. Bueno, a ber. Bai, pixek kutre, gehiago izin da espero, ez dara emakume horregandik. Guazen gu, nigaur nator, ze udarontan letuet liburu bat, egitea, ez dakit ezagutzen dezuen, Janet McCarthy. Ikarliko Rubixi. Hori da, gehienak zan bezala ezagutuko dezuena, eta, osea, liburuan titulua, Me alegro de que mi madre haya muerto. LOL. Fuerte, ezagutzen zu, ez que hau trikifan, vale, te veo. Portada ainda, como arroxa eta horilla. Ez gozo fuerte, feretro batekin. Bai, eta egila da, ostras, oza, ze gogorra, gauza da, liburu hau argitaratu zen 2022an, uste zure pelikula grabatu hortxe, ordana, astrodanak. Ni eta Janet biak traumatizadas. Eta egila, oza, pila bat gomendatzei zuet, liburua irakurtzian, gaur puntadita batzuk emango eskizuet, baino irakurri. Ose, nik esangoet, bueno, gainetik dago, eta bere fanak izan geanak, eta nik neska hau jarraitu izan dut, baino, osea, izan da, ze bizitza, lehengo eta behin, zartuko gea amakin, ez? Janet, famili baten jaio zan, bueno, famili pobria tal, eta ama, Janet zan gaztiena, eta amak 8 urterekin hasi zan ematen kastineta. Aktore izatian aizun bere amak, umia, claro. Vale. Zuglia, punto de partida, ama bat, 8 urtekin kastindan eta ume batola ematen, osea, zertzea, la voz kitze emate dituen ama oietako bat, porque mi hija tiene talento. A ver, ume horreko berdu eskolan, osea, bale? Eta parkin jolasten umikin. Ez que... Esposizioa ez da ona izan. Eta mukia jaten, baina zerita geldi... Eta basatzan jausten eta zikintzen. Osea, ez que hortako da ideuke horreko mi horrek. Ez que, nahi, kriston pena, eta klaro, hasieran igual, ni pentsatzen nun,
Jenetek igual nahi du, baina gero liburuan aurrerago konturatuko gea, Jenetek, gorroto zula mundu hori. Eta gorrotu zuen bere ama, ere bai horregatik. Hombre, imaginau, tituluan izena. Bai, titulua, horregatik da, bai, claro. baina da, azkenian, zure ama, eta azkenian bere amarezan manipulatzailea, ikusiko dugu liburuan zehar, kriston manipulatzailea zan, gaixotasun batzun, kantzerra, urte asko zehontzan kantzerrakin, eta klaro, gaixotasun erabiltzezun, umia txantajeatzeko. Wow. Ze pasatzen zan, hortik aparte amak kontrolatzen zuen jatentzuna, bere lagunak, bere bizitza, nola jantzi, dana, klaro. Jatekoa kontrolatzen baldin behiozu pertsona batei, atek joka datoz, tik-tik, hola, anorexia naiz, tik-tik, hola, bulimia. Claro, mundio hoietan azkenian, amak nahizun, bea, izatia, porque prote izamertzun, porque onena, eta izamertzea flaka, eta izamertzea... pasarte bada honaiko gorra izatezuna, petxua hasten azizitzaion momentuan, ze, klaro, batzui petxua haste zaio 13 urtekin, 30 titular, eta pixata zintza izkit reale. Karo, bai. 30 Eta, Jenetei, petxua hasten azizitzaionian, amak, klaro, tapatu inbertzula, eta, izazkenean, etzan ume baten itxura. Eta esatezula, hau gogorra. Gero bestalde baita, bere bikote harreman batena, ezkizan un pobre niña. Azkenen, klaro, Sam, pertsonaia, Sam izan aurretik ama, asko ibili izan, lan asko intzitun, baina ja... Ikarli aurretik. Bai, Victorious eta... Bai, aurreo, ez, hori aurreo. Samen Kat edo, bai, hori izan... tipo Nickelodeon. Bai, hori da aurreotik intzitun lanak, baina ja Sam pertsonaian Ikarlien kriston fama lortuzun ordun. Bere amai behin iskutuan esan zion, bere lagun batekin zijoala, de hecho, Ikarli protagonistakin oso laguna diala, berekin zijoala 4 egun kanpoa, zintzan kontua Sam, lehengo aldiz zola, bikote harreman bat zekan, iskutuan, ama izenteratzeko, bestela ama etzion utziko, ze pasatzean, mutilonekin juntzan, oporreta... Zesatzen amai Ikarli hasi joila. Bai, Ikarli zijoala, ze pasatzen, klaro, ezaguna zan, paparatxillak argazkiak atea, urrengo egunian portadan, alde guztitatik, eta amak orduan, klaro, kriston amenazak, zan, normala da, ume hori deiten, bere adinian, etzan normala, 13 urte matezian, uste, eta ez zula, baina, bikote harreman batekin, eta, edo zeinek, eta doietan, ingo zituen gauzatxuak. Gero baita, ez dugu astubers, guztan dazula, Ikarli zan Nickelodeon produktoran parte, eta danok dakigu... Eta hanken ganako fetitxi. Txun. Ikonu behori dala. Eta, eta berazta, eta kasuak, eta klaro, liburuan asaltzea, ze amana horrutziko du, barkau amana astu zait ezatia, jebilena, porque, manipulatzaile bat, esatezula, ke horror de persona, ze gaixua. Gauza ja, okerreo jutea liburu aurrian konturatze zehala, Jenetek esateula, 17 urte arte amak bainatu itezula. Ostia, zertarako? Eta itezizkiola inspekziones de partes íntimas. Inspekzio vaginalak? Bai, bere parte intimeta. Inspekzioak. Eta, klaro, Jenetek entrevista baten izateu, nola ez sentitu zan, bortxatuta sentitu zala, bere ama. Bortxaketa da, literal, eske fuerte. Baina, inspekzioak zetako... Karo, ze bilatu behar zuen horrama. Altxorra. Etza normala, etza normala. Bai, horreman seksualik egukidu, nolakoak. Baina hori ez duzu ikusten bizta simple batean, ez? Ezke jakintzazu zertzeon, zertzeon bere barnean. Gero, kontua da, haman, kapitulu alagata bestaleti dakau, Nickelodeon, mundu, turbio guzti hori. Pedofilia kasuak, ez dakitzen. Hemen, liburuan, asko gustau zait, Dan Schneider, beste gizon horreatik ez du ezerrezaten. Hor dago, pertsonaia bat, dala el creador, danuk dakigula Dan Schneider, nola esatea? Dan Schneider, edo bai. Bai, betiko. Dano dakigu beha dala, baina, klaro, ezkenian ez denuntziak, eta, por movidas tal, beak el creador izen erabiltzeu, que me parece una fantasia, eta ze gogorra, bertan esplikatzeu ez, ze gauza pairau zituen Ikarlin programazioan, horra didezateue, gizon honek, asko erabiltzezula, behaiek aktoriak humilatzia. Ikusi zazu tipuen argazki eske flipo bengo zuze. Asko erabiltzezun behaiek humilatzia, eta adibidez, figatza basate zan pertsonaia beti jaten zeon. Bai. Beti jaten. Zuk ustezu, etzekiela neska horrek arazoaz eskala jatekoekin, hombre zekiela. Gero beste alde batetik dago kapitulo bat, azaltzen Sam, esaten, porque mi madre, cuando estaba aburrida, cuando era pequeña, me daba café para que bailara, tal, hola. Sin más, porque
zamen ama zan, ama ausente bat, eta nahiko zorua, tal. Ze pasatzea, zamek, Jenetek gero ezateula bere amak, kastinetan, kastina baldin bazian pixa, divertida izen bertzina, espontanea, txikitan Red Bulla emate ziola, energiak indajuteko, da izatezu, ostras, similitude hauek ez izatezu, wow, que hijo de puta, oza, dana sekien, nik uste ez, azkenean nolako tokian sekretuik ez dau, hainbeste urtez, batea egon diala izatezu, jo, ke cabron, eta bueno, kontua da, bukaeran, dana txarra ez da izango, programa amaiera erdialde aldea, Nickelodeonekuak, Samei ez dakit gainontzeko, baina Samei bintzat badakit, ezken izizkiloen 300.000 euro, isiltasunagatik, eta ezer ez kontatzeko, Gitxi bintxantzeate. bertan, pasatzen gauzak, ezer ez kontatzeko. Zorionez. Baina kontau dau. Samek, bai, etzun onartu dirua. Vale. Irabazi. Osondo, Sam. Eskerrak. Eta, wow, esatezu, gaixua. Da zu gaur egun ikustezu bere entrevista bat, bere zerbait, eta eske ikustea, begirada super triste, normala. Osa, ni nerex bat gogorarazteiz, nire psikologak esatezila, baina eske begiradak dana izateu. Eta begirada itxali badaka esatezula, jo, gaixua. Eta, bueno, honekin esan bukatu nahi dut pixkat, Janeten inguruan, txapo behintzat guzti hau indulako, liburu honekin ezan bizari jasot zitula, eta 2022an liburu salduena izan zen. Ostras. Eta, eske irakurriko bomba. dute. Irakurri oso gomendagarria, oso. Gomendio ez ari garela, Nickelodeonen kasuaz ere oso ondo hitz egiten du, edo gomendatu didate, Prime Videon eta HBO ere uste dagoela, Nickelodeonen inguruko pederastia kasuen eta fetichismo honen inguruko dokumentala dela Quiet on Set, silencio en el set o en la sala edo lako zerbait, ikusi albaduzu ikusi, nik aste hontan ikusteko helburua dut. Bai, eta gaina aipatu dituzun, beste manipulazio eta busukasu horiek, ze askotan hoi epatzitugunean burua dijoa, adibide grafikoena, eta baina hemen nahi geha, ez, beste hau milatu, autoestima jaisteko, eta orduan ere aprobazioan edezu, eta orduan nire botera erabiliko dut, eta zaude hemen, zu suntzitzen zaituelako psikologikoki, eta zaude, holago... Mekanismo pila bat. Bai. Literal. Umeko itxau ez, zenbat urte dukez gaur egun Samek? Jenetek, 83koa da. Orduan, 31 eukikoitu. 31, ez, 32 barkau. Ondino, naiot pentsau gaztiala eta igual aldabela hau da noi... Egia da gaur egun Jenet dao kameraren fokotatik itzalpian dao, ze dao zuzendari bezala, eta idazle bezala irakurri dut, eta pilo bat posten naiz. Nik uste oso erreta bukauko zula fokotan eotiakin, dana burura etorriko saiola, bizitako dana, eske oso gogorra da. Orduan favorez, txeku bai, entzuli, zuen seme alabak zain du, eta oza, esan... Eta eskargatu zuen frustrazioak haiekin, edo aprobetxatu haien tirada, zuek egin ezin izan zenutena egin alizateko. Da YouTubeen kuenta bat, tipa batena, kanal bat oso ondo berbaitzen da bena gai honi buruz, dala umien sobreesposizioei buruz, medianoche ni beti ikustot. A ber... asko daki honi buruz, liburu bat idatzi hau ontxe, asako itxen dugu berba honi buruz, Berdeliz, eta Maria Pumbon honi buruz bebai, eta Nickelodeon me komentau izen dugu. Kaso diferente di, aktorien kasun diferente da, baina eske influencerren umien kasun, ez dauke, ez da kontratoi peorreku miok. Así que, hor ja, beste terreno baten sartzega. Orduan, gomendagarrixe bebai, hori kanaloi nahi bozu ikusi honi buruz. Jarraitu diot. Guai, nenaz. Onaino. Eskerrik asko, Maritxu. Onaino. Eskerrik asko. Hala, ja informauta zaudete, irakurri liburu hau, eske argiuta gratu. Aspalditik irakurri nuen, eta baina karri ez zula. Ikusna neube, bai, eta atentzin itxuz. Eta jangezu, ez gaina gogoratzen naiz, nire antzerkiko anderenua Sandra Ferruz, dala, honestakit ezagutze zuen, aktore makina bat. Eta, klaro, ikusi zenean liburua, eta... irakurri zuen izenburua eta gauzan, Maria, pero... Ni, a ver, tía, Sandra, que son libro, a ver, son libro... Ai, Maria, pero... Ez da manual bat. Ez da manual bat. Nire mama itxede, ez dakatela... Baina, tipa gauzan, da, ez que normala, zain da bortitza, posten eiz nire amail izan, ez como, wow, zein okurritzaio, baina, bueno, normala. Irakurriko dut. Normala, kasu honetan. Oso, ondo, bai. Eskerrik asko, Maritxu, eta... Datorren kolaborazio arte. Hori da. Bai. Txau. Aio! Zer diogu, zer diozu.
Bueno, bueltanga. Eta orain entrevistaren bigarren partea. Eta bigarren parte ontarako, pentsatu genuen, ja, denboraldi hasiera hontan behar dugula dagoneko salseito bat. Eta esan genuen aproposena, beñatito. Beñatito, Zeatik. salban azazu pixkat biguleko. Sin más. Informazio daukazulako. Eta badakigu informazio daukazula. Eta esmaz, hitz egin behar dugu duela gutxi pasatzen gauza baten inguruan. A ber, kariz gauza bat, eske, betxu, aspaldixo naitzi, igual pixkat emozioa itxega gauza kontean. Bueno, pitidu duko zor lagungarri. Bai. Baina, a ber, bueno, guazen hasta atal hontan, elkarrizketako bigarren zati hontan kontaukos pixkat, telebizio mundioko salseitu. Bai. Kontauko bai pixkat, queer teorixei buruz lehen hasi dela, baina asko geixastozko zule kontau. Eta horraino. Bai. Horraino. Hasikoa kontetan, zinemaldi izen dela. Esan dugu zinemaldian, bale, pues ya está. Esan ingo Bai, esan duzu ja. Esan gau zinemaldi izala, eta, bueno, zinemaldi xan barrun, danok egoga, kasetari xen jaixo esan gaina. Baina, ze kontatu behar duzu? Baina, esan ezu, gala, festa... Bai, hortan pasauteko kotio bat. Euskal Zinema. Bai, dano dakigune, ez? Bai, ez duko, bale, kontatuko dugu. Bai. Kontatuko dugu, bale. Kasetari xen jai bat egozan hori. Bai. Bai. Guego ginen. Bai. Kontua da, eske, peligrosa da, baina bueno, esako dugu. Ego ginen, lehenengo galan, ezakizer, oso ondo jantzitxe, ezakizer. Eta gero, zegoen juerga bat aplanen, konbidatuta geunden ere, eta antxe egon ginen. Eta zutan izartu ginen Nogales eta hauekin batera. Bai. Eta hor sartzen gundela, zu ikusi zintugun. Tipo, hor aurrean, ondo. Metro lauro gaita margarillo. Gorriz jantzitxe, por cierto. Ez da pole danceko barra horren atzean ezkutatuta. Eta, zugana joan ginean, guztiok literal egin genuen en plan, zeuden, esango dugu, ez dugu esan ingeu. Pitido. Zeu esan, lietan, de repente. Baina eske, batakena baten dizkio 13 urt, osea... Bai, uste nun, ez ginela hemen sartu behar, ze harreman honek dakatela, baina, dale. Baina gauza, nik hauenek isen aurretik, osea, ni ordu momentu netera unitzen. Nik flipatu nuen, osea... Ez da lehen abiziko festa Nikola ikuste ditu danak. Serio? Bai. Tu baina, 17 urteko diferentzia. Egia da normalen disketoak izaten diala, A ber, gauza, esankegu. Bat, ez autozue fijo, beste iguales. Bueno, bai, biak diazagunak. Bixe dizagunek, bat besti baino geisha. Bat oso ezagune da. Bai. Porque batek dauka da gure testu inguru berdin, gure edadean tegoa tal. Bai. Eske besteak dauzka. Oso bertukoa. Bai. Eske, claro. A ber, berez hemen esan aldogun gauza bakarra da, gora maitasuna. Zuk zer bai diago gero ze pasatzen. A ber, nik batera ikusen nituen ateratzen. Bai, Bai. Osa, etxera? Zer gaina derak botagintuzten, eta, Nora. Hombre, enituen jarritu hotelera, suposatzen hotelera, ze geho, gehienak juginen after party berdinetara. Orduan genden denak hor, ardigalduak bezala, enbrantzuna zoaz, taksi bat 2 lau, eta 2 pertsona hauek alde duen ziren talde horretatik. Lol. Eta esango ez du, agian aire hartzeko da. Bueno, baino eskuak bestean praka barrun sartuta dituzunen uste etzeala alden du aire hartzeko. Justo, airea horrez dago. Airea ez do. Ez dago airerik. Ez dago. Bai. Ordu, bueno. Vale. Bai, nik, ni harri txuin inun. Nik eneuken ez harina informazio hori, eneuken zen ez horrek 2 pertsonak alkarraz ikusitxe. Ja, gainean ikustatzen zaitu lakoetan geho urrengo gune ikusteitu historiak, desatet, igo aldu beste pertsona hau historitara. Ze hau askotan egite dute ez, egon gau osoa filetazo, baino historitan etzea agertzen ez da zure belarrian. Planez, gaua pasaet bakarrik, o hemen, aitziber eta malenekin, divertidas, 5 minutu. Geho jagariño, zeuden erabiltzen mingain hori, interprete. Bai. Ai, ama, bueno... A ber, a ber bixotako bat aldogun gonbidatu benetan. Ez, baina bietako bat abeslaria da, baina ezin dugu gehiago esan. Creo que ya esan dugu bastante. Bai, gauza bat, esan... Betxu, no nos gonbidatzen bogu hori pertsoni, entzuliok, prometitzot zuegu, pertsona horri galdetu ingotzeule egoera honi buruz, bale? Ez diogu, nola galdetu behar diogu. Karo, esan ingotzeegu, a ber, konfirmatan da ben, edo guzultatzen da ben. Biotako nori.
Baina guzturtatu Zaharrai o gazteai? gazteai, baina ziurtatu zer guk ikusi genuen. Osa, esplizituago ezin genuen ikusi. Ja, baina, bueno, ziurtatu, a ber, zerbait dakoen. Bueno, no creo. Salban azazu! Vale, koteio Qué geixa, pena, a bai. ber, A ber, askotan bebai, egixa bainatzuk aurreko Bai. komentau zuztela da, hube egixe da, askotan lotzo gule telebizio eta farandula mundu salseo txarraz, edo salseo txarra, baina... Bai. Sarriago hitz egiten dugu gauza negatiboa gertatzen direnen, normala eta Liuk horrengo ez hitz egin negatibo, dugu. baina esaten dabe, ai ba, enbidixak edo, ai ba, honek kritikau inda beste izen, honek ez da izen. Eta gero, egixe da esasen dule, da pentsan gatu nitzela, bebai deuela oso roi hona da, oso jente hona, eta hori bolan dala. Bai, nik aprobetsatu nahi, onan atorrela, ze telebistan lan egin da, askotan gabiltza lanean, aktorekin, abeslarirekin, azkenean Euskarreko farandularekin. Eta egia da, puntu eta itxe gara, non, hainbeste gauza egiten dien, eta ze ondo, baina, aigea egunero deika pertsona berdinei, eta jaso dituzte egunean 10 eskaintza, eta nekatu egiten dira baita ere, eta orduan, ustet oso garrantzitsua dela, garaiontan, jende hori zaintzea, eta egiten diren esfortzu horiek eskertzea. Zuek biak, nik lan egin doan saio batera etorri zarete, konbiatu bezala, gara ezberdinetan, eta seituan erantzun zenuten, seituan antxa gertu zineten, eta hori ere, aprobetxatu nahi dut zuei eskerrak emateko, gero bata bestari bideo bat grabatu zeniote, gauza asko eskatzen diela, eta eskerrak oso gutxitan ematen diela, bai. Gero badago ere, ez profesionala den jendea, ez dugu foko hor sartuko, Gu kontau izegun, nonoz, gostin izkun gentio. Bueno, ez gostin, lotuteuen genti eta derrepente egun batetik bestera. Minitxu batetik bestera saskune, enoie. Edo aratago, edo igual lekuren batean lan egin, eta leku hortako buruak zu tratatzea monigote bat bezala. Osa, hori ere, da ez izatea profesionala. Osa, nahi zaituzte egiteko lana alik eta modu efizienteenean, baina gero eta humanitate gutxiagorekin. Osa, zu, egon jarri hemen, 5 minututan egin da, venga, piratu, eta ez dizkizu txikera eskerrak emango. Osa, horrelako gauzak, irutzen zait, super... Bai. Imaginetot ez tala bakarrik sektoreko gauzi, baina suposatzot danok nonos holan sentidu ize garela. Bai. O pasau izakule danoi nonos, atzenin bierrin... Dano dakiguz lan funtzionetan daen pixka bierrak ez, batzutan estresa itxega batzutan larre itxo batzutan, ez dakit. Baina elkartzen bat dugu, eta nire adibidez, eta aprotxatu nahi baita izen oiek emateko adibidez, lehen aipatu Janus Lester. Janus Lesterrek guri grabaketa bat salbauzigun, egunean bertan, genukan beste gonbidatu bat, eta ekida justo Janusek nik ghosting egin nion berai, geho berak niri beste egun baten, eta baina egun hortan, beste gonbidatua ezin izan zen etorri, eta esan hon, hau da eguna. Eta idatzi nion, eta esan hon, agian ez du erantzungo. Bere ala erantzun zuen, eta esan zian, hor nago ordu erdian. Eta horra hartu zen, eta salbatu zion grabaketa egun bat. Gau adibidez, eta jabukatzeko honekin, baita, esan behar ezezkoak ere ematen ikasi behar dela, baina ezezkoak ondo ematen ere. Eukiguz guk ezezko batzu... En plan, txakurrak handizkite txeko lanak. Baina ez, eta hori eskusa bada, baina eukiguz ezezko batzu borde bai. Ojo, oza, nik ere. Bai. Esan ez duen orden? Esango dugu. Pitido. Baina ze esan zigun? Ez, 3 punto. Eskerrik asko, aredura marka. Nor, pitido. Nor izan zen? Egia da. Aberta gozat, nire lanki dizen da. Hombre, eta igual eskatzen dizu jartzeko taxi bat handik, eta ez jo. Bai, uste punto suspensiboak adinagatik dela, Bai. Nere kasak idazteko, kaixo, gutun bat iritsi da, parece hija, herriko interesgarriena, en plan, kaixo, punto, gutun bat, punto. El thriller del año. Abera esmatzen duzun norden. Vale. Esan zizun, ez ditut entrevistak emango, ze edabideak manipulatzaileak dira, no seke. Eta gu, wow, deitu digo manipulatzaile oraintxe bertan rainda. Esto me suena. Nik esan dako berbak hartuko zuez manipulen gozeta titular faltsuak jarriko dituzue. Bai. Akin ordan. Bat por culo, esan dago ere, venga. Naiz ino esaiatu behakin. Grabatu behakin, baina nik ez dute kontaktua egin. Badago la kotilloren bat, edo gertaeraren bat Euskal Herrian asko impactatu zintuena, edo egon zinela living histori horrekin.
Ai, nik beste bat dakit ontxe, baina eske hau lagun pribo bate kontauteko gauza bada. Baina gu jakin behar dugu. Sí. Zuk esan lehenengo. Eske gainera impliketa gaitxu zuta ni. Osartu aurretik, nik gehiago flipatzen dut ez da, Kristo meloia da. Zer? Baino gure farandulako gizon homoseksual askok umeak... Erosten ditu? Bai. Eta, egunero entzutet izen berri bat digo, ostra. Eta hau oso isilpean dago. Eta nik, esatet, hau isilpean dago... Eta uste eta batera beharko ditzatekeela, baino ez, gutxienez, un poco a debate, un poco esateko. Aldo oso ata, oso izkutuan dago, ez zitu bateako, porque izan batzuk oso potentea daude, eta... Baina ezin dira esan. Ezin dira esan. Osa, irez dauzkagu. Bai. Baina, esango ez zoze, baina esto es como un poco heavy, Vale. Hau pitido, baina... Vale. Seme alabak erosiak dira, eta no ez da homosexuala. Eta hoi dago super sekretupean. Bai, eske igual bat... Super sekretupean. Ez da sekretu, me suena baten bat. Niri esan diate, eta hildori markatua dago, ezin dugulako horren inguruan hitz egin, espazio batzutan. Biak. Uste, guk zerak egon komunia. Lietan dana. Jazta esagot. Jazta esagot. Ta nik hau, dakit, ez bereziki farandulatik. Lasai. No lo blipes, me va a matar. Pues hau ja kontako, Ze pasatzen uda osoan, pilotari bat pasatzen behatzetik. Piko pala. Pesau, mesez, paken utzi, tal. Eta etorrizan programara, ze programa osten pase 8 ondartza, eta programa bukatu, zan, Envío Express 24, desartu egin zan, en plan, tipoekin ez juteko. Ba, atzoko festa baten, eta esateit, li hau indala behakin, digo, amor, egon ostean en plan de, ostantzatu baken, alde, bueno, ba, dene daukagu egun haul bat. Beinat. Baina, hau kontatu daiteke? Bai, begrite, ez dugu izan esan, pelotaria asko gaude. Baita? Baina, itxoin, horrek ez dauka, baina, itxoin, baina ez dauka bikotea, berak? Tengo buenas fuentes. Nik esan beharra dakat, nik hola bizitzan, gorde behar izan duan, como sekretu handiena celebrity munduan, ez da Euskal Herriko celebrity baten inguruan izan, baizik eta Espainiar estatuko celebrity bat. Vale. Abeslari bat. Espainiako esan aldozu. Eh? Espainiako sekretu esan aldozu. Ba, esan, zeiar hermana moztu dute, baino, Amaia abeslaria, eta hau ez da ezaguna. Baina laguna dazkat Madrilen, eta zirkulorietakoak. Amaien mutiak, Adar jarrizkio... Bere produktorea izan denak jaz daudela. Bai. Baina hain ondo haude, Buelta guindi? Ez, baina lan egiten jarritze dute eta... Amaian muti ezagune da? Produktore bat da. Bere produktorea. Izandako orain arte, ja ez daude batera harremanean, baina produktora izaten jarraitzen omen du. Bai, ze bideo bat zuten dena gutxi elkar lanean. Ostra, horienek izan. Baina nire eta auto nintzenean, enio niñori esan, da, hola egunen bande, nago hemen Bilbon eserita kafetegi batean, eta dakit, Amaiak ez dakien zer, dala superklabe bere bizitza. Enbizen duen. Nola esago jo, ez dakat. Lekturas. Ez dakat. Baina Amaiak hori jakin behar du. Oain bai. Honen badaki, bale. Madril txikia da. Claro. Berari ere esango zioten. A ber, gero beste goza esango zuet. Zui raru itxatzue. Orokorrin, adarrak ipintxi. Neri bai. Nola dago merkatuak. Kari bai egunon. Nola dago. Ez que gaur egun harritu egiten dit, ostia. Bai, baina... Queer teoria da adarren teoria. Betxu, queer teorixo amaitxu benke hau. Amaitxu garaia. Eta bakizu nola bokatu dezakegun entrevista esaten, kukaratxo batza! Zuek eta adarrak hartzen dituzen guztiak. Bai. Basarie, bai. Basarie. Baina, bueno, a ber, jentikin deixela nahi da ben. A ber, betxu gauza esango zebe, bai. Esango dut, nire zidatea adarrak jarri, bale? Osa, badazpada. Ematen du dago despetxatua, edo zer. A ber, ni bakarrik gauza bat esangot. Adarrak ipintxik, berez, dano kriminalizau itxeu da, bale? Ulertu aldot parte baten. Baina gero, parte hona ebauke. Zer?
Bueno, hori bai, baina dinot, Jorge Zairuz enatalak adibidez. Esponiendo infieles. Ja. Kariz, osea, horrek deskubritzeko aukeri aukiezkero, no? Ez kiston barri dibereze. Ja. Ez? Osea, izan esaten eduki oso ona ematen dula... Ja. Adarrak ez hori baleude, destapatzea. Igual berta momentun, jo, txarto pasa oso besti, baina gero ez dakizun saltzi berez. Bueno, a ver, Ja, karo, zuri egiten ez dizutenean. Claro. Malen, Guapa. adarra jarri dituzu? Ez. Edukia sortzea arren, sikieran. Es que no. Baina jarri izan dizkidaten noiz bait. Guazen, hau bukatu eta guazen bere bila. Guazen bere bila. Zuri ez bainat. Niko txian hijoa. Ez, Zuri ez. ez. Baina baita, osea, Zuk dakizuna. Ez. Ez zuzenean, dakizuna. baina utzi nun motiko batekin, eta handik bi astetan lagun minarekin hasi izan liatzen, eta ezkutatu egiten ziaten, eta bueno, oain beste pertsona hau, psikologa da, musu bat hemendik, no? Norakoa dan mundua, norakoa dan, baino, bai. Hoi ez dira adarrak zuzenen, baino praktikan, baino, zuk ez duzu pertsona deskubritu bapaten, ja. Karo, eske adarrak zure bikotearenak eta zure lagunarenak. Ai, ama. Claro, tia. Osea, doble. Eta, jo, eskene lagunak, oin psikologana esaten zian, eske, ja, zuri honek min emate dizu, baina gauza hauek gerta daitezke zuia ez zaude harreman batean, eta nik ez pertsona hau ez ezagutuko zurekin harreman bat izan dulako, eta laguna garela, ta ni tontoa esan duen, ze arrazoi daukazu. Zarrazo, ja. A ber, bainat, mesedez. Jo, ze, gainera saltzen zuera bat esatezula, jo, egia da, nik supera hau behar Hori da dut, eta... manipulazioa, psikologoa da, badaki manipulazioa. Baina bestelan be, osea, zuek gai honen ingurun, bueno, ja maitzak miga, baina gai honen ingurun, ez tozue pentsean, osea, ni nire lagun baten eksa sekulen itzak Osea, dioko. adibidez, ni Ez, nik ez zure da. exarekin, estamos locos, o qué? Osea, eta ni zuriaz. Pues hori. Baina nonoaz litan basa, be, osea, neuke hori pertsoni errepikatuko. Malen tronka. Osea, Osea, ez da beste inor benetan, neube bardin. Baina ez bakarrik harreman bat, Litan basa nonoaz, enoi Bai. bardinaz lieta, tia. Ja. No, Kariz, beñatito. Entzularen galdera. Ai, entzularen galdera. Bai. Ai, Bueltan. bueltan. Entzulearen galdera. Bale, bueltau gata dukeu, entzularen galdera. Jo, gaina bidalduzkule entzule batek. Ez que nire favoriti da. Kenia Zazpiki. Kenia Zazpikik bidari digu. Kaixo, Kenia Zazpiki naiz, eta hauxe da nire galdera. Zein amaitasunagatik egin izan duzuen ekintzarik patetikoena. Buixuna! Ai, Kenia Zazpiki. Jo, Maja. magi, Aurrekun esaztien beran itxuri duketela. Ah, bai? Ez da, tipo aire bat dukegule. Bai, Bai, bueno, ez da, Sus, faxiñoiko. zut Bueno, ezagutzen. bueno, Kenia, mositxu bat, eskerrik asko bialtzarren galderi. Ostras, demoia, Temoie da, bai, meinatek erantzuteko. A ber, eske, meinat, behitxu, zuk daukezu itxuri, Nikolan kanpotik, Bai. Zuk daukezu itxuri romantikoi bat izeteko. Bai, Eta dana emoteko. Bai. Ze zein zara horoskopoan? hija pistis. Ai, no, bai. Ai, beste piztiz Intens, bat. gainean ez Intensa. estereotipo guztiak, pistizen estereotipo guztiak. Pegatzen dizu. Super sentimentala, intentsoa, ez egitze, ni esatet, enaiz renkorosoa pistiz naiz. Bai. Vale. Bai, nik barkatzen dut, baino, aztu gutxi. Bai. Ai, bani, Oza honak era txarra, baino, bai. Enarren korozio lan asko, Ez. Nik oso ondo doite dulo, esan manizun, jo, ondo ingo ez dulo, bani oso doite dulo, bai. Bueno, ze da izun ekintza patetikoena? Osea, nik uste nahiko txoin ditu ala. Bai. A ber, adibiden bat. Hola, burura etortzen zaidana. Londresen bizi nintzenean, Bai. masterra inun, toki batean, eta zen eskola artistiko bat, etc. Eta horrez dagotu nun mutiko bat, beak egiten zuen textilen diseinua. Vale. Vale? Osea, ez arropa diseinatu, baizik eta oialen inguruan ikertu, eta elkar ezagutu genuen, baino beak idazten zian demagozien Instagrametik. Osea, Instagrametik, harremana no seke, eta geho geratu. Hi, Eus Cowboy. Hey, Eus Cowboy. Hey, how are you? Howdy. Howdy, partner. Gau behar ginen bakoitzean, imprevisto. Ez, aitona hiltzai, no seke, Bueno, beti bueno. improvisto. Vale. Osea, eta zema biderri itzun hori, tipo gatu bierra eta derrepente. Claro, Claro. ez, baino geho ghostin egin zian, aitona hiltzan, eta horren ostean desartu egin zan, eta geho agertu zan berrio ere, eta jazten zian telefono deiak egiten, orduan seginen como harreman bat telefono bitartez, baino geho ez ginen gehatzen. Orduan nila, a ber, por amor, oia,
un poco catfish, ja, aurrez aurre gotearen behaekin, pues, beha kontauz dian, zekala erakusketa, kurtsoko erakusketa Londresen, ez dakitze, eta nik esan nuen, jumarko naiz. En plan, loreak erosi, tal, ardotxo kopa bat hartu ni nere etxen joan aurretik, pues, nuen, gaur da eguna, eta gaina Londres, bidaia luzea datukiraino, ara eritzi nintzen, lore sortaki, superanimoso, eta kao, nienekin behar non zegoen eta zen, ikasturte osoko erakusketa. Orduan joman nintzen, toki bihatzen. Incisu, parentesi bat, da lotzaik ez dut moten tipo lorak inordere behuti. Bai, niri. Baina jazen, puntu bat esan non, venga, eingo egu hain patetiko, izan behar dela terapia shock. En plan, hain patetiko izan behar da, hain gaizkiatea behar da, ja mutikontaz aztuko zarela. Vale. Eta orduan, junintzan, eta topatu nun bere plaka, bere kontu. Orduan esan nun, bale, hemen da. Baina, karo, nik esan nun, izan behar da pura psikopata hemen hola. Geldik, lore soltakin hola. Bea agertu arte, Had a partner. Jakin beak bazekiela nik juteko esman eukala, eta beak esan zian baiet, zaino gio klasiko handik aste bete lehenago ez du erantzuten, holakoak. Hore esan, bani joa altura batetik ikustea, ze hor enaiz egon behar etxoiten, orduan igonintzen gora, zen pixu bat goian, baina etzen, hola de transitu zen, igonitu eskaila batzuk, eta egon nintzen vigilante tipo Batman, hola, iuntasunean ikustea lo, agertukoa, eta batean agertu zen. Eta nik korrika, erramokin, eskailera bera, no seke, batean izten naiz, eta ez dago. Eta ni tipo, galdu dut Madeleine, tipo, nondo, en plan, ez da izan, tipo pelikulak, ola kamara aztena giraka nere inguruan, eta ni, non dago, galdu indet, ez da posible, eta asteriz bilatzen, eta ez da agertzen da, ez daiteke izan, eta kanpoa teatzen izan, plagian atea da erretzea, no seke, eta kanpoan euria azten da, eta nik ez daukat euritakorik, ordon, ni blai gainetik behera, loreak, vamos, ya, claro, resucitadas muertas berriro urakin, cycle of life, dana, eta ni, esan dut, bani joa deitzea, deika, eta etzian hartzen. Eta egun hortan esan nun, txika, igual, kastrazion kimika, eta zorion txoago biziko zea. Laburpena. Takitxo. Iruditu zaizu patetikoa? Ez, politxe berez. Ose, zan nahi otzura aldetik politxe. Lastima apur bat bai. Eskerrik asko. Lastima bai. Baina tipu txarto jauziate. Bai. Bueno, Kariz. Bai, eskerrik asko entzulei. Arpidetu, jarraitu, iruzkindu, like eman. Nahi duzuena, bale? Jarraitu. Entzulen kaderak bidali. Bai, Instagramen, euskoi. Eta jazta, juningoa. Her partner. Howdy, partner. Hacker. Oestera goiez.